955.000 eurotan saran salgai jarri duten etxe baten salmenta salatu dute herritarrek mobilizazio baten bidez. Espekulazioaren kontrako elkarretaratzean saran etxe bizitza bat eskuratzea geroz eta zailagoa dela deitoratu dute. Arratsaldeon ikusentzuleo, gaurko saioan hementxe bertan saran espekulazioaren kontra egin duten mobilizazioaz arituko gara eta horretaz gain Hendaian Bixintxoen karietara eskini duten bidaia mugaz gaindiko kontzertua ere aipatuko dugu. Ongi etorri iparraldearen orenera. Espekulazioaren kontrako mobilizazioa antolatu dute Sarako herritarrek asteburu honetan. Ehundik goiti lagun herriko karriketara atera dira 955.000 eurotan salgai den etxe baten salmenta salatzeko. Euskal Herriak bizitzen duen egoera hau salatzeko, gure etxen prezioak eta lurrak nola desagertzen ari diren, bilakatu da diru egiteko negozio bat eta ez dugu onartzen. Laster gure herritatik kanpo izanen gira dirudunen eta finantza munduaren asetzeagatik eta garaia da jardoki dezagun antola gaitezen hori guzia egiterat ez usteko. Orain arte jasotako presioa dela eta 955.000 eurotik 720.000 eurora apaldu dute salmentaren prezioa. Hain zuzen, etxearen jabea elkarretaratzera hurbildu nahi izan du bere burua defenditzeko. Etxearen prezioa 850.000 eta 1.000.000 euro artean estimatua da. Merkatuaren prezioa da, nik ez dut prezioa finkatu. Etxea salgai jarri dugu arazo pertsonalak ditugulako eta beste etxe bat behar dugulako. Etxeak kostu bat izan du, baina guk ez dugu espekulatzen. Euskal Herrian beste etxe bat nahi dugu. Ez da seguraski sistemako arduraduna, baina berak ere baliatzen du merkatuaren presione on hau, eta guk ez dakigu politikoek eta lege eta horiek finantzaren aldeko neurriak hartzen dituzte beti, hori dena aldeute. Guk presionea, herritarren presionea ematen aldugu, pixkat arrastatzeko, eta ere pusarazteko erabakitzaileak aldaketak ematera. Batxit Labor Sarako herriko etxeko auzapeza ere presente izan da mobilizazioan. Baina argunta dozean ga, afera hoikikin, ikustu zulaik etxe bizitzak principalak salgai ematen duztela eta zer nahi dirutan saltzen duztela, ez da onesgarria Sarako herri batien bezala eta biztan dena bertze herritane. Espekulazioaren arazoari aurre egiteko herriko etxeak zer egin dezakeen edo zer egin duen aipatu du. Nundu indarra prezioetan etxeaz jabetzeko eta prezioak apalazteko. Badu urte multxua abiatu dugula, etxe banakatzok erosten du, plazanta, izan dezan herriak izan dezan behin indarra eta izan dezan manera zerbitzuak eta karrazteko herritarrei. Oitan denetan ikustuzuna, argun zaila da, ja pribatuko lege batean sartzen za, berlitake gaineko maileko frantziako mailan lege batzuek atea, ordain dezaten ze gehitasuna iteutena olako etxetan, ez da onargarria. Etxe bizitzaren problematikaren garapena nolakoa izan den gogoratu dute elkarretaratzean, deituratuz gaur egungo egoera inoiz ikusi gabekoa dela. Orain bizitzen duguna da, gero aspaldiko egoera da eta egia da abertzale mugimendutik aspaldi salatzen dugula, duela 40 urte jadanik bazen bojoka azkar bat horren inguruan, gero pixkat lokartu gira eta orain pixkat berantegi da, kasik berantegi da, ez oino, orduan behar dugu lotu, behar dugu antolatu eta reakzionatu eta hortarako plaz egiten du ere, garai batean mugitzen etzen jendea, orai ere bera unkitua baita, ohartzen da zerbait egin behar dela, bestenaz laster denak kanpo girela. Egoerari aurre egiteko herritarrek antolatzeko beharra nabarmendu dute. Eta horretarako bilkura bat antolatu dute bihar Sarako herriko etxean arratsaldeko 7:00. Ez da salgai! Euskal Herri osoko 200 musikari eta kantari elkartu dira bidaia proiektuan. Pandemiaren eraginez atzeratu behar izan duten ikusgarri honek Euskal Herriko historia kontatzea du xede. René Zugarramurdiren obra bat da, berak Euskal Herriko historia isladatu nahi zuen, eta 5 zati dauzka,
eta aintzinarotikan gaur egun arte, bidaia bat da. Ikus aurretik, gero erromanu eta arabiar demora, gero Frantziako eta Espainiako erresumen borrokan nola ziren Nafarroan aldian, eta gero lagoarren zatia emigrazioa, baita iraultza industriala, gudak, eta gero azken bosgarrena azkena gaurko egunean nola dagoen gure kultura. Jendeari Euskal Herriko historia azaltzeko beharraz aritu da Jone Zugarramurdi, bere irudiko historia bera askorentzat ez ezaguna delako. Hori behar genuke pixkat jendeari erakutsi zer den, eta asko berdin, ez dakiz nahi zugur, ez dakite ongi nola den, nola izan zen guri historia. Jone Zugarramurdik zuzentzen duen ikusgarrian, hainbat hizkuntza entzuten aldira. Jakin barda, Metxar Zaius, Nikol Zugarramurdi edo Charles Juglenek ere testuen idazkeran parte hartu dutela. Latin, euskera, frantsesa, gaztelarra, orduan dena hori gure kulturakoa, eta ez du iduri, horko eraginak izan dugu. Hendaia, Lesaka, Hondarribia, Kanbo eta Angeluko taldeak batu dira mugaz gaindiko egitasmo honetan. Musikak orokorrean, batzen gaitu hori esaten dugu, baina proiektu honetan zehaztu dugu. Hemen Txingudi badia inguruan herri desberdinetako musikariek elkartu gara. Nola nuke Euskal Herriko historia kontatu, Nafarroa, Euskadi eta iparralde gabe. Kontzertua eskiniko duten herrietako aur talde batek ere emanaldi bakoitzan parte hartuko du. Niretzat, aurrak kontuetan hartzen dute kultur hori eskutan, eta egoera edo ikuskizunari badeten dute indar bat gehiago, eta gero gure geroa da. Kantatu edo joko dituzten 10 piezen bidez ez ezik, argazkien bidez ere Euskal Herriko historiako 5 garaia azalduko dituzte. Bai, publikoarentzat ere oso polita izango da irudi horiek ikusi ahal izatea. Nahi ginuen pixkat publikoa gure munduan sartu. Orduan, gure munduan sartzeko behar dituzu gaz batzuk ekarri. Proiektu honetan parte hartu dutenentzat oso esperientzia polita izan da. Oso polita izan da, pixkanaka ensaiatzen joan gara, bandak bereziki, denbora desente erabili du hau prestatzeko baita ere, guk hainbat ensaio egin ditugu irailatikan. Polita, ederra baita, jendea desberdina ezagutuko, eta bai, bikain. Atzo arratsaldean bidaiaren lehen kontzertua eskaini dute Hendaian. Ondotik urtarrilaren 28an Hondarribian egongo dira eta otsailaren 4an Baionan. Ikusentzuleok bidaia kontzertuaren errepikaren irudiekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte!